Zer da enraizadas? Eske zaila egiten zaitela. Beraitak esaten bezala, un verso... No has Verso libre. Un verso libre. Hor kasu horretan, da espazio bat, espazio seguru bat, emakumeendako, non gonbidatzen ditugun emakumeak izatera. Izatera, gozatzera, tailer ezberdinak ditugu, gure burua hau ezagutzeko, alduntzeko, eta ateratzen dira, sortzen dira oso binkulu politak, horrea juten dian emakumeen artean, eta nik, lagun pilo bat, eta pertsona marabilloso pilo bat eraman ditut, eta oso pozik nago. Eta asko ikasi alduzu, bai? Bai, asko, joder. Bai. Bai. Nik uste emakumeenek esaten bezala evoluzio handi bat eukidezula baita ere. Bai, leheno esan dezu gaztetan, mendakaula, ez? Gure seguridadia, bai, autoestima, eta enraizadasek ikusi dezu juntan jendian evoluzio hori? Bai, eta oso politia da. Bai. Bai, azkenean bakoitza... Zer da enraizadas? Eske zaila egiten zaitela. Beraitak esaten bezala, un verso... No has Verso libre. Un verso libre. Hor kasu horretan, da espazio bat, espazio seguru bat, emakumeendako, non gonbidatzen ditugun emakumeak izatera. Izatera, gozatzera, tailer ezberdinak ditugu, gure burua hau ezagutzeko, alduntzeko, eta ateratzen dira, sortzen dira oso binkulu politak, horrea juten dian emakumeen artean, eta nik, lagun pilo bat, eta pertsona marabilloso pilo bat eraman ditut, eta oso pozik nago. Eta asko ikasi alduzu, bai? Bai, asko, joder. Bai. Bai. Nik uste emakumeenek esaten bezala evoluzio handi bat eukidezula baita ere. Bai, leheno esan dezu gaztetan, mendakaula, ez? Gure seguridadia, bai, autoestima, eta enraizadasek ikusi dezu juntan jendian evoluzio hori? Bai, eta oso politia da. Bai. Zurinen, aritu gara pixka begiratzen eta enraizadas proiektuarekin urrengo irteerak esango dugu, egingo dituzula besteak beste Maldibetan. Bai. Hortara joan behar dunik. Erretiroak esan du honintzak egin litezkela edozein tokitan, beti Maldibetan hobeto, ez da? Ze ona. A ber, argi dago, hori alde batetik edozein tokitara jun zaitezkela, egia da, daura tokiak eta tokiak, obviamente, eta hor helduzan aukera proposamena, da, a ber, obviamente esan un baietz. Gurine, horrik uset, balen artean igeritan zebiltzan zuze? Bai, horiek... O marrazoak? Bai, marrazoak. Hori non da? Hori Maldibetan da. Hori da erretiroa? Hori da Maldibetakoa, bai. Benetan? Bai, ze denbora pilo bat ematen. Eta zegin behar da horra puntao alizateko? Marrazo artean igeri. Bueno, lehenik eta ben informazioa eskatu, ze erretiro bakoitzerako dakagu PDF bat informazioarekin, eta pertsona animatzen baldin bada eta konbentzuta baldin badago, izen eman. Hombre, Maldibetan esan dizut, gaizki gu ere... Imposible, eran gaizki pasatzen egizora. Beste rubia bat! Honek errepikatu nahi du! Aspaldiko begira ez. Bai, tia. Beste rubia bat! Aspaldiko Carmele. Hola! Ai. Carmele! Ai. Zuek elkarra ezagutzen duzue? Piskat? Piskat? Ni bere erretirotara junden hau. Bai, errepikote. Bai? Zagoan zinen behin esan zenuen. Barriro. Talkoan nu, barriro. Bai? Hemen dago berriz emaldi bat esiatzen. Beste destino bat. Oso ondo pasatu zuleko. Benetan merezi da belako. Ayuda barik. Kontatu dena hor barruan, mesedez, egun bere jakin egun. Vale, venga. Gora biozaken erretiro partikulara gaur. Carmele, gizazola! Carmele, guapesuna zer moduz. Ongi? Ondo. Ongi nagoen gaur hemen. Dena ez da harriak jasota Hainbeste rubia artian zaudun zego. Hombre, ez? Nire gaztetan rubio nintzen. Bai, pello reparaz bestela, ez da? Zezu, Carmele, momentu batean zergatik esan zenuen, ni ere zurinenen erretiro hietako batera joango naiz. Lehenengo eta behin ikuste zuzare sozialetan, inbidixa puntu bat emotu. Bai, hori ala da. Hori ala da, bai. Bueno, nire inguruko batzuk bai egon da zeu esan, oso ondo iztien berba, eta zena, banoie. Aldaketa urte bat bai izen zan niretzako 2008 eta zena, banoie. Eta gero nahan du da, banak xin urrengo urtin bai, nahi nahan jun, nahi nahan niretzako denporatxo bat, egon gauza barrexi probau, destino barrexek, eta zena, barriro noie.
Eta nola joan Aurten, zinen? ja barriro ezin dut esan izan, ez tozte moten zera, baina bai. Joda, Ibiza eta Maldibetara? Bai. Ibiza eta Maldiba. Eske hau bileku. Claro, eske. Bi paradixu die, oso ez. Eta Norekin geratzen zea, Ibiza edo Maldibasekin? Wow, personalmente niri Ibizak asko lagundu zen. Bai. Maldibas paradixua da. Osea, benetan merezi dau jut esan izan. Gente pentsatzen dau, hor playa neotera, eske ez da playa neotera, osea, eskenengo gauzi playan zegoezena da. Bai, Dana ekintza die emakume barrexek, esperientzia barrexek, dana konpartitzoso. Eske, buelta hona zen danetan esatot, jun. Jendi ere esatot, jun. Bitu honen aurpega, hau berriz bueltatuko da, Carmele? Carmelenen esperientzia ikuste dugu izugarria izan dela, baina zuretzako nolako esperientzia izan zen Carmelekin eukizeruna? Osa, bai, jolien. Oan dena polikia samar duzu, Baina egia da, eta nago oso eskertuta, zen gainera uste oso emakume ederrak heldu diela, eta nago super eskertuta haiei hori, ez azkenean ari zera puntatzen oso ondo, zakizu oso ondo igual zertara juten zaren, eta eitezua postua, eta konfiantza jartzezu, eta bueno, super eskertuta, eta bueno, Ibizak bai ematen digula aukera, ze bueno, toki bakoitza, retiro bakoitza ezberdina da oso, baina Ibizakoa da bereziena, edo bueno, esentzia euneko unean mantentzen duena, eta horrek bai ematen duela aukera. Bi gauza oso diferente, Ibizan talde txikitxo hau eza, igual, kostatzen majatzu zabaltzie, bajo, Ibizan derrigor zabaltzeza. Osa, azkenin ez gitxi ginen, ez dakit sortzire hiltze ginen, eta orduan goixero elkarkin konpartitze gendun, osa, dana zan konpartitu, eta Maldiba zen ja 18 pertsona edo, eta ja, haundixaua ez, orduan ja batzukin, bestatzukin ezain beste, baina merezi dago bestekutu da. Egixe da, han konektatzen zaila pilo bat, eta etortzeza hona, eta dana da oso bizkorri biziga, dana doi prisaka, dana nahiogu, dana ezin da, zartzeza bukle baten, zatozule, nik geratzi nahiot. Eta geratzeien momentun igual, basoiz, hor konturatzea benetan geratu alzaiela. Dana ez dela prisi, dana ez dela aztekartasune, dana ez dela inbidixie, ez, bakoitza berera pixkat eta, ez gabe azkarri bixi. Nei gogoa izait sarten, Retiroietako, ja, nao, burua ja Maldibatan dakat. Burua Maldibatan dakat.